Euskal Herria askatuta! Frantsesek esaten duten bezala, oraingoan bref. Batzuk esaten dute Espainiar estatuan ez daudela preso politikorik. Bakarrik horra begiratu behar dezute, kamara guztioietara begiratu behar dezute, frogatzeko badirila bai, Espainiar estatuan preso politikoak. Halakorik ez dira ikusten preso sozialak ateratzen direnean. Halakorik ez dira ikusten emigranteak espulsatu egiten dituztenean. Halakorik ez dira ikusten etxetatik desjabetze prozesuak ematen direnean. Eta ni posten hau hemen egotea. Hemen egotea esateko bai, bagerala preso politikoak Espainiar estatuan. Badirela preso politikoak Espainiar estatuan. Eta horrekin batera, orain dela 6 urte terdi kartzelaratu gintuzten. Kartzelaratu gintuzten bakearen aldeko apostua egiteagatik. Eta 6 urte terdi hauetan berretsi egin dugu apostu hori. Eta mila esker eman nahi dizuet guztiei sustengu eta sostenitu indezutelako halako apostua, provokazio guztien gainetik. Horregatik zoriona guztiei. Eta bukatzeko, euskaldun bezala sartu gintuzten kartzelara eta euskaldun bezala ateratzen gera. Euskalduna gera eta harro gaude. Independentista bezala sartu gintuzten kartzelara eta are independentistagoak gara ateratzen garenean. Sozialista bezala sartu ginen kartzelara eta are eta sozialistagoak ateratzen gera kartzelatik. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irekitako bide hori azken muturreraino eramatea. Etxera, preso guztiak eta independentzia. Eta lehendakaririk onena Euskal Herrian, herria, gora zuek!